Euskal preson berrogei ume jaio dira espetxean, bai estatu frantsesean naiz espainiarrean. Espainiarren kasuan hiru urtera arte egon daitezke umeak amarekin eta modulo berezietan egoten dira, eta estatu frantsesaren kasuan 18 hilabetera arte umeak. Eta bueno, modulo hauetan, nire kasuan ni estatu espainiarrean egon nintzen espetxez berrenetan, eta dia modulos de madres, modulos penitenciarios de madres edo esaten dana, ez? Eta dia beraien rutinak eta espazioak eta izan ohi dira oso arruntak. Ordutegi aldetik, patioaren neurriak, funtzionariak beti present daude, janaria, pixkat aldatzen da, baina normalean gainerako presoen oso antzekoa da, eta abar, ez? Hala ere, beti esan izan dugu, hiru urte horietan gabezia txiki asko badituzte ere, ume horiek, behin kartzelatik aterata, gabezia haundi batekin topatzen diala, ez? Eta hori da amaren falta. Beraz, momenturik delikatuenak edo sensibleenak edo ume hauentzat, ez dira izaten hiru urte horietan kartzelan pasatzen dituztenak, baizik eta behin kalera aterata amari gabe bizitzen ikasi behar dutenean, ez? Kartzelan dauden bitartean, esan bezala gabezi horiek badaude, baina gu saiatzen gara gure familiaren bitartez konpentsatzen edo orekatzen gabezi horiek. Kartzelak berez ez du aurreikusten umea kalea ateratzerik, amak ezin dulako atera. Orduan gure familia izaten da, araino jun, 500-800 kilometro horiek egin, umea hartu, baimenak eskatu, pasiatzera atera eta berriz ere espetxera itzultzen diguna, ez? Edo familia izaten da ere, umearen elikadura kartzelan oso ona ez denez, kalean beraiekin dagoen egunetan, adibidez, nik arraia emateko esaten nion, ez? Kartzelako arraia, etzalako bat ere jangarria, ez? Edo erropak erosi, edo medikura eman, barruan ez da pediatrarik egoten, orduan herriko ambulategira ematen gaituzten erako, edo pediatraren gara ematen gaituzten erako, askotan tramiteak, denbora eta bat pasatzen da, ez? Edo ume bat ingresatua dagoenean, adibidez, espetxe batzutan usten dute ama egoten bertan, egun horietan, baina beste askotan ez, orduan gure familia egon bartzen, umearekin, espetxeko ospitaleko logelan, eta abar, ez? Eta hori da pixkat, hango bizitza. Espetxean ama izatea, oso esperientzia gogorra dela, baina nik nabaritzen dudana nirekiren artean, eta nik nire burua atzera botata azken bali manaiz pentsatzen, ia dara, esperientzia oso gogorra, baina oso polita. Nik ez nuke ez darren batik aldatuko. Nik uste dut, gure artean dagoen sentimendurik haundiena edo dela, arrotasuna. Arrotasuna lortzen begulako, arrotasuna gure aurrak oso ondo daudelako, arrotasuna gure familiek ematen diguten babesa eta laguntzaren gatik, eta gauza bada, posible dela. Eta ez da ame daukagun eskubide bat, baizik eta aurrek daukaten eskubide bat, eta hori niretzako azpimarratzeko gauza bada. Momentu honetan adibidez, Estatu Espainolean bakarri daude bi espetxe amen moduloak edo ustezko amen moduloak dituztenak. Bat da Aranjuez eta bestea da Pikasen. Adibidez, Euskal Herrian ez dago horrelakorik, baina ez dago horrelakorik borondate falta dagoelako. Moduloiek instituzioen penitenziaria sentzako arazo bat dira, lastre bat dira. Eta hori da gauza bat errebindikatu behar dana. Amen modulo gehiago eta ez edo zein amen modulo bat, maizik eta amen moduloak baldintza egokietan. Eta amentzako agian espetxea ez diren beste baliabide batzuk eta beste bide batzuk jorratzea, hori posible da. Borondate falta bat, beste bide. Umeak hiru urte bete eta bi hilabete geroago atean itzan. Normalean urte asko gehiago pasatzen dituzte emakumeek barruan eta gogorragoa izaten da, ez? Baina egia da, umeak ere hiru urtekin ez daukala denboraren oziorik. Eta bi hilabete horietan umeari bere alaterako nintzela esate banion ere, beak ez zuen hori irudikatzen. Ume batentzako laizter da orain, bihartik aurrea ez du neurtzen, ez? Ordu normalean ume horiek gu bisitatzera etortzen dianean,
negar eskuten dira, drama bada, amarekin gelitu nahi dute barruan, amare gaizki gelditzen da, eta barrez. Edo zein kasutan, nire nuke ere pixkat izarren aipatu, ez? Hemen egia orokorrean hitz egiten, baino lehen aipatu den bezala, berez zume batentzat kalera ateratzea momentu zaila bada, ba, izarren egoera oraindik eta zailagoa, ez? Izarrek dauzka zauri fisikoak, jakina denez, baino zauri psikologikoak ere izango ditu, ez? Eta beraz, iruditzen zaigu, bere ama dela zauri hoie fisikoan, psikologikoak osatzen lagunduko dion ezinbesteko pertsona. Medikuak eskatu zioten gartzelari, Sara zenbat eta gehiago joan zedin umea bisitatzera, bere estimuluen aurrean oso positiboki erantzuten hasi zelako, ez? Eta usten dugu bide horretan Sarak bere ondoan egon behar duela 24 orduz, eta izarrekin urte betetzen ditunean, martxoaren hasieran, Sararekin etxera etorri behar dela rekuperazio horretan biak elkarrekin egon daitezen, ez? Gero, bada euskal presoekin legea Espainian, legea edo instituciones penitenciarias edo bereziki gogorra da, ez? Aipatu behar dugu, hainbat estatutan Europan, ama basea, ume txiki bat badezu, etzela espetxera juten. Pultxerakin zaude kalean, edo bestelako neurriak badaude, ez? Hemen, edo pixu batean, edo hemen preso sozialekin ere, beti malgutze bat edo ematen da, ez? Edo azkartzen diete askatasun kondizionala, edo kalean pixu baten daude, edo beste eman neurri, ez? Preso politikoekin ez. Preso politikoekin bete behar dute zigorroso azken egunera arte, esan bezala, izarrek bost hilabete zitunetik kalean egon bartzuten biak. Ume horrek ez zuen zertan kartzelan bizi behar, orain arte. Egon bartzun bost hilabetetatik kalean, eta Sara oraindik kartzelan dago, gertatutakoa gertatuta ere, oraindik ez diote askatasun kondizionala eman Sarari, eta kondena, nahi dute kondena betetzea oso osorik, ez? Orduan ikuste dela bereziki krudela preso politikoekin, eta ondorioz baitere preso politikoen seme alabaekin. Ba, hemen esan dugu kolpatuak izan gehala era bortitz eta ugaritan. Kolpatuak izan geha emakume bezala, kolpatuak izan geha bere garaian preso politiko izan ginen neurrian, eta kolpatuak izan geha gaur ama bezala ere bai.